Egin di, aparta barit. Kaben dio. Santazira itzuli baino lehenago, elkarkideek esnedun argiak bereizten dihardute. Datozen 4 egunetan, hurrengo txandakoak iritsi arte, Ambrose Junet eta Matthew Iturri bakarrik geldituko dira ligoletako 400 ardiak zaintzen. Egunean birritan, egun sentialdean eta arrats hasikeran, ardiak eraitsi ostean gazta egitera jarriko dira txandaka. Mendian zertutako gaztek herrian egindakoek baino harrera hobea jasotzen dute erosleen aldetik. Bordan dauden bitartean, artzainek eguneko gaztabana egiten dute. Ambrosik esnea berotu ondoren leharra botako dio, ondo manbituta gertadadin. Egin behar osoan ordu pare bat edo emango du. Artzainek ez dute gaztagintzari usteko asmorik, ez horixe, ez euren eskulanaren fruituak azoketan horren preziatua izaten dirauen arte behintzat. Gaztak bere egilearen neurria erakusten du, bestei haren trebetasunaren berri emanez. Eta hori, gizarte orokorrean ez eze, amodio kontuei dagokienez ere gertatzen da. Eder da. Ez na? Ai. Handi. 8 kilo. Bai aiza. Beste 8,6, eta txipiek lau, 100 kilo. Bai. 100 kilo goizan, 100 kilo gaian. Ai. Gaxo nu. Balio dik zeistia. Oye, zarraduke. Roppia. Oro verin erzutia vai. Se bezve her daldin. Arratsaldetan mendiek eta lasenite biltzen, argizagiak eta galarik bidea jargitzen, euren zian, bazter guztiak beitira esezen, ostoia darak, aizegoak estekin jabiltzen. Eta lakkepenis. Adie maitetit eta bortie bai. Eta hau? Eta lagune bai. Baina nik ez zitan maite egeo. Az. Hau hertskade, ez zoneko zina sore usu egin. Behar dizigu zerbait egin bizitzeko, Ardie barimada behar dizudan nupai joan. Eta ez duzu bea igorten ahal. Eta ardie behar dizi begietu. Bai, gugezarako bi hartzain. Bari dizu bortilate igortia. Ailia sanota, eskualerietan, herri bizkaretan, eta kalteretan. Santazi aldera negua heldu da. Matthew Iturriren etxean, Santaziko beste guztietan bezalaxe, txerriak hiltzeko sasoia da. Auzotegiko bat zeregin horretarako laguntzaile etorri da. Sendigiroan gertatutakoaz gainera, herriari dagokionean ere, zer aipagarri batzu jaso dira. Voilà, tu rattrapes la tâche.
Santaziko ordezkariek gobernuko agintariekin izandako bileraren ondorioz, herriko eskola ixteko agindua atzera dezaten lortu dute. Gobernukoak legea gora eta legea behera ibili ziren, baina guk zera jardetsi genien, hotz geroari begira herriaren itxaropena eskola dela, beraren bizitasunaren iturri bakarra. Eta azkenean, eztabaida sutsuan luzaz ekin ondoren, erabakia urtebetez atzeratzea lortu du. Orain berriz ere, urteroko burruka berberarik hementsuekin beharko diote, eskolako zuzendariak ondo dioenez, aizkoraren mehatxupean gaudeta. Goiartarrei aurtengoa urte zoriontsua suertatu zaie. Udan Pierresek beste sari garrantzitsu bat jaso du arditxakurren txapelketan. Eta horrez gainera, 54 gazta egin dituzte, saldutako esne eta bildotxetatik ateratako etekina ahaztu gabe. Igarotako hilabetean hil zuten urdeari esker, etxeko txokota bazter guztiak txerrikiz josi dituzte, eta bigarrenari ere lasterrasko helduko zaio bere txanda. Zoritxarrez, goiko biltegiko lana errazteko xedez eraiki zuten bidea ondatu egin zaie. Bidea gaizi zigarria duzu. Oai lurtatu zikuzu. Bena arrazinen beita xahatzea. Bestelan bidea kanbiatzen dizi bizitzia. Firki.